Bideo honetan sistema 60 landuko dugu. Aurreko bideo batean sistema metriko 10 aztertu genuen. Bertan, unitateak 10 zihoazten. Gai honetan sistema 60 aztertuko dugu eta bertan unitateak 60 joango dira. Zein magnitude ezagutzen duzue unitateak 60 doazenak? Denbora da sistema 60ko magnituderik ezagunena guretzat. Denbora ordutan, minututan eta segundutan neurtzen dugu. Ordu batek 60 minutu ditu eta minutu batek 60 segundo. Orduan, ordu batek zenbat segundo izango ditu? 60 bider 60, 3600 segundo. Sistema 60ko beste magnitude bat angelua da. Angelua gradutan neurtzen da, baina baditu beste bi azpimultiplo, minutua eta segundoa. Sistema 60ean gaudenez, gradu batek 60 minutu ditu eta minutu batek 60 segundo. Eta minutuak 60 segundo izateran, gradu batek 3600 segundo izango ditu. Hau da, 60 bider 60. Konturatu zaitezte, denboran, minutuen unitatea min laburdurarekin adierazten da eta segundoak ez. Angeluetan aldiz, minutua marratxo horrekin adierazten da eta segundua 2 marratxorekin. Ondoren, sistema 60ean eragiketa batzuk egingo ditugu. Egingo dugu lehenengo eragiketa batuketa izango da. Horretarako minutuak minutuekin batuko ditugu eta graduak graduekin. 2 gehi bat 3 eta 5 gehi 5 10. Beraz, 103 minutu. Orain graduekin hasiko gara. 3 gehi 5 8 eta 2 gehi bat 3. Beraz, 38 grado eta 103 minutu ditugu. Konturatzen bazarete, 103 minututan gradu bat badaukagu. 103, 60 gehi 43 dalako. Eta 60 minutu gradu bat dira. Beraz, 103 minututan daukagu gradu bat eta 43 minutu. Orduan batuketa honela geratuko zaigu. 38 gehi gradu bat 39 gradu izango da eta 43 minutu. Egin dezagun orain bi angelu hauen arteko kenketa. Batuketarekin egin dugun bezala, minutuei minutuak kenduko dizkiegu eta graduei graduak. Kasu honetan arazo batekin aurkitzen gara. 41 minuturi ezin dizkio dela 55 minutu kendu. Zer egingo dugu lakoetan? 52 graduri gradutxu bat eskatuko dotzegu. 52 gradu bat emango digu, orduan 52tik 51 gradura pasatuko gara, eta orain 51eri gradu bat gehituko dio. Kontuan izanik gradu bat 60 minutu direla, 51 gehi 60, 101 minutu izango dira. Eta orain, kenketa hau egiteko moduan egongo gara. 101eri 55 kentzen badizkiot, 56 minutu izango ditut, eta 51eri 36 gradu kentzen badizkiot, 15 gradu izango ditugu. Beraz, kenketa honen emaitza, 15 gradu 56 minutu izango da. Kalkulatu dezagun orain angelu honen 27 gradu eta 42 minuturen bostkoitza. Hau da, bider bost zelan egiten dan ikasiko dugu. Lehenengo 42 minutuak biderkatuko ditugu bostekin eta ondoren 27 graduak. Bost bider bi 10, bat buruan, bost bider lau 20, gehi bat 21. Beraz, 210 minutu. Graduekin berdina egin ezkero, bost bider zazpi 35, hiru buruan,
bost bider bi, 10 gehi 3, 13. Beraz, 135 gradu. Konturatzen bazarete, 210 minututan hainbat gradu ditugu. Zenbat gradu ditugun jakiteko, egin beharko duguna da 210 zati 60. Eta zatiketa honek 3 ematen du eta hondarrak 30. Zer esan nahi du horrek? 210 minutu direla 3 gradu eta 30 minutu. Eta 135 gehi 3, 138 gradu izango dira eta 30 minutuak. Beraz, 27 gradu eta 42 minuturen bozkoitza, 138 gradu 30 minutu izango da. Kalkulatu dezagun orain, 86 gradu 20 minuturen herena. Hau da, 86 gradu 20 minutu zati 3 egingo dugu. Hasiko gara, 86 gradu zati 3 egiten. 8 zati 3, 2 izango da, eta soberan 2. 6 jaitsiko dugu, 26 zati 3, 8, eta soberan 2 geratuko dira. 2 horiek graduak izango dira. 2 gradu hauek minututara pasatuko ditugu, 2 bider 60, 120, eta goiko 20 minutuei batuko dizkiogu 120 minutu hauek. Orain egin beharko duguna, 140 minutuak zati 3. 140 3rekin zatitzen badugu, hasiko gara 14 zati 3, 4, soberan 2, 0 hau jaitsiko dugu, eta orain 20 zati 3, 6, soberan 2. Beraz, zein izango da 86 gradu 20 minuturen herena? Zati 3 izango da 28 gradu 46 minutu eta hondarra 2 minutu. Laster arte.